Guztira 20 produkzio ikusteko aukera egonda 2011ko deferian, arte eszenikoen Donostiako feria nagusian. 1998an ekin zioten lehen edizioari, artean, kultura, amateur mundutik profesionaltasunerako zubia eraikitzen ari zela. Urte batzuetako etenaldiaren ostean, 1996an berrekin zioten antzerki feriari eta gaur egun erreferente da Euskal Herrian soilik ez, baita Espainiako estatuan ere. Iaz euskal produkzioak soilik izan ziren deferian krisiaren eraginez, aurten baina berriz ere nazioarteko produkzioak ere ekarri dituzte. Merkatua bizkortzen laguntzea izanik xede, eragileak, kultur programatzaileak harremanetan jarriz eta azken antzerki sorkuntzak aurkeztuz, arreta berezia eskaintzen dio beti Euskal Herriko konpainiak bultzatzeari. Gure oinarria euskal antzerki eta dantza da. Baina jakinik, suerte handia dokagula, hemen maila artistikoa nahiko altua dela eta oso kalitate aldetikan kompetitate handiko maila daukate. Orduan, ja oinarria ona da. Aurten gainera, dantza inguruan artista emergenteak daude, artista ausartagoak dantzaren hildotik etortzen dira, eta orduan osatu egin da programazioa, euskal dantzarako programazioa oso interesgarria da. Eta hor izango dira sorpresa onak, ez? Eta horrekin batera, bai, Espainiatik etorri hartu ditugu beste lau ikuskizun, eta gero beste ikuskizun bat Koreatik, beste bat Portugaletik, eta beste bat Frantziatik ekarri dugu. Osea, guzti horiek bilduta oso programazio orekatua eta trinkoa lortu dugu, ez? Antzerkia eta dantza biltzen ditu baitan deferiak. Proposamen ausartak beti ere, urtean zeharreko eskaintza konbentzionaletik kanpoko proposamenak. Bi ardatz nagusi daude. Alde batetik, feria denez, merkatua sortu behar dugu, eta hemen dauden konpainiei lagundu salmenta asko lortuz. Eta horretarako daude programatzaileak gonbidatua eta aurten 80 bat etorriko dira, eta programatzaileekin batera agente artistikoak eta bestelako produktoreak eta bestelako pertsonaiak bakoitza bere funtzioak betez, hori lortu ahal izateko. Merkatua gero eta handiago lortu ahal izateko. Eta bestetikan publikoa, ez da, publikoari aprobetxatu nahi dugu, deferia dagoela, publikoari ere eskaintza berriak eta desberdinak eskaintzeko, ez? Nazioarteko konpainiak ekartzeaz aparte izan da beste berrikuntzarik aurten. Izan ere 16 urtez uztailean egin badute, aurten eta hemendik aurrera, martxoan egiteko erabakia hartu dute. Bestetik esan, krisiak eragin handia izan zuela iaz, aurten egoera hobea da. Krisiak, batzuetan eta iaz, geldirik geratu beharrean hasi ginen hizketan, sektorekin, konpainiekin eta sektoreko elkartekin, eta lortu dugu denon arteko akordio bat, eta horrek eragiten du momentu hauetan fuerteago gaudela. Eta orduan, horrek guretzako garrantzi handia dauka. Bestetikan ere lortu da nahi dugun proiektua osatu egin dugu eta asumitu dezakegun proiektu bat lortu dugu. Eta horrek emango dio feriari etorkizun luzeagoa. Gorputzak gudu zelai izenburupean garatu da urtengo deferia. Gai horri lotutako hainbat ikuskizun izan dira. Kasu batean esplotazio sexuala dela, beste kasu batean violentzia matxista, beste kasu batean gorputza estaltzea, beste kasu batean gorputza akabatu egiten da heriotzagatik, eta horrekin azpimarratu egin dugu eta reflexionatu nola
nola gorputz esaten da askotan terreno bat, bai bortizkeria erabiltzeko terrenoa, edo bai esplotazioa, edo bai mehatxuak erabiltzeko tresna. Deferia azokari irekiera eman dio aurten Gipuzkoako dantzaz konpainiak. Mintzo emanaldia ekarri du dantza garaikideko konpainia honek. Dantzaz konpainiarentzat errango nuke oso importanta dela, lehenik aurten estrenatzen dugulakotz feria, lehen emanaldia da, feria osoko lehen emanaldia, beraz oso garantzitsua da guretzako. Eta gainera hemen Donostian izaitea gu Gipuzkoak dantza talde bezala noski importantzia asko ekartzen du ere. Eta gainera, egia erteko ferian badira beti programatzaileak, bai hemen Euskal Herriko programatzaileak, baita ere Espainia osoko eta artetan frantziatik etortzen diren programatzaile batzuk. Beraz, bai hiru mail horietan oso garantzitsua da guretzako ferian izaitea. Beti zerbait ateratzen da, esperientzia guztietatik, baina bereziki ferian izaitea nik uste beste erritmo da festival jaialdi bat bezala. Beraz, dantzarientzako arrunt erritmo desberdina da, zen eta gure ondoren bada beste emanaldi bat, beste funkzio bat, beste konpaini batekin eta abar. Beraz, behar dute, prest izan behar ez dute hain beste demorarik beren prestakuntza egiteko eta oso erreaktibotuak izan behar dira. Baina gainera ere nolaz kasik lau egunez emanaldi asko eta funkzio desberdin asko badirela, beste konpaini batzuk ikusten aldute eta hau oso ona da kurutzatzeko beste artistekin, programatzaileekin noski, baina beste arduradunekin eta antolatzaileekin, eta hau da olako biper, espeletako bipera emaiten du. Mintzo, bere titulua esaten duen bezala, Mintzo mintzairaren dako mintzairak aipatzen ditu, eta mintzairak bai hitz egiten dugularik, baina hitz egiten ez dugularik, baina gorputzak hitz egiten duelarik ere bai. Hori da, dantza azkenian mintzaira bada, azkenian. Eta erabiltzen du gorputza hitz egiteko, mintzatzeko. Beraz, mintzo hori da, lau koreografi bat dira, eta lau koreografi horiek kasik bakoitzak hitz egiten du mintzoari buruz edo korputzari buruz eta hala. Eta beraz, lotu ditugu lau koreografi horiek justu hori aipatzeko. Antzerki programatzaileak dira deferia honetan bigarren protagonista. Konpainia eta antzerki taldeak taula gainean diren bitartean, programatzaileak dira salan protagonista. Aurten 80 antzerki programatzailetik gora etorri dira, gehienak Euskal Herrikoak, baina baita Espainiako estatukoak eta nazioartekoak ere. Feriak iraundituen 4 egunetan eskaini diren ikuskizun guztiak ikusi dituzte, gero bakoitzak dagokion jaialdi, ziklo edo tokira eraman ditzan. Ana López antzerki programatzaile horietako bat da. Leioako kultur programatzailea eta humorezko azokako programatzailea ere bai. Programatzaileentzat oso garrantzitsua da hona etortzea, ze alde batetik dauzkagu Euskadiko eta estatu eta nazioarteko eskaintza oso ona, eta guretzat leku garrantzitsua da topaketak egitea. Ikuskizunak ikustera, etorri gara, eta profesionalekin egotera ere bai. Position. Third. Fourth. Fifth. Deferia da aukera oso ona 4 egunetan Euskadiko eskaintza nolakoa den ikusteko. Eta orduan alde horretatik oso garrantzitsua da, ze 4 egunetan gauza desberdina da, bideoa hartzen baduzu guztiz desberdina da, azkenean artez eszenikoak hau da, zuzenean ikusteko aukera, eta hemen Donostian alde horretatik oso ondo dago. Krisi garai honetan pixka bat zaila da haientzat bere lanak erakustea, eta hemen egotea haientzat eta guretzat ere oso garrantzitsua da, eta aukera onak uste dut egongo direla. ¿No?